Denok daukagu ume txiki bat geure barruan, baita ume txikiek ere. Eta ume txiki hori animalia baten modukoa da. Gau batzuetan, umeari amets batzuk gaiztotu egiten zitzaizkion. Etzen sarri gertatzen, gehienetan amets atseginak izaten zituen, baina batzuetan baita amets gaizto izugarriak ere. Amets horietan, egunean zehar bizitako kontu ilunak biderkatu egiten zitzaizkion. Amets horietan, beldurra ematen zionak erakarri ere egiten zuen, hori bai bitxia. Egun batean, esna zegoela, baso berezi baten inguruan egin zioten berba. Baso ilun eta misteriotsu bat, argin iminoz, josia eta magiaz inguratua. Beldurra eman zion hasieran, beldur handia. Beldur horrek ordea, ametsetakoak bezala, erakarri ere egiten zuen, eta basoan barneratzea erabaki zuen. Basora heldu zenean, argi txikiei jarraika hasi zen, ilunguneetatik iesean. Orduan sentipen bitxi bat izan zuen. Basoa umetoki erraldoi bat zela, eta inguruko lurra bere ama. Bere ama ikusi nahiak eraman zuen, ume txikia inguruko ilunguneetan arakatzera. Begiratzearen indarrez, ilunguneak desegin eta argitu egin zitzaizkio. Begiak argi berezi bi bilakatu eta gau argitsura esnatu zen. Hala osotu zen umea, argiaren basoan, eta orduztik aurrera bizitzen jarraitu zuen, lehengo amesgaiztorik barik.